Bueno, nik ere adierazpen batzuk egin nahi ditut. Dakizuenez, Laura Mintegiren ekipoan egin izan dugu arlo bat dala askatasun, herritarren askatasunen arloa. Bere helburua dala herritar guztien, eskubide guztiak, Euskal Herri osoan betetzen ari direla ziurtatzea, ez? Alde horretatik ikertzen ari gara, oso tentu handiz jarraitu izan dugu Josuren kasua, eta esate alde horretatik krisi humanitario baten aurrean aurkitzen garela konsideratzen dugula, ez? Erabakia orain Gartzela Zaintza Epaitegi Zentralaren esku dagola, badakigu guztiok, kontutan hartu behar dugu Entzutegi Nazionaleko epaitegi bat dela, eta oso ohituta gaude Entzutegi Nazionaletik etortzen diren erabaki politikoak izaten direla, ez? Berez, erabaki politikoak izan da, deitzen dugu gobernua azken finean pentsatzen dugulako euren esku dagoelako egoera tamalgarri honekin amaitzea, eta ezin da begiratu beste alde batera testu ingurua horren beste aldatu izan denez azkenengo 10 hilabetetan, ezin da beste alde batera begiratu eta egoera honi erantzun berehalako eta positibo bat eman gabe. Orduan alde horretatik demanda bat egiten diogu Espainiako gobernuari berehala eta positiboki erantzun dezala Josu Uribe Etxebarriaren egoerari.